Joan den astean emozioz beteriko auzolan proba batean lehiatu ziren bi taldeak. Hostia! Lehia bizi baten ostean Goienetxeatarrek garaipen estu bat lortu zuten. Lana amaitu da! Talde irabazlea! Talde gorria da, zoriona! Baserrian dauden bi oilar garrantzitsuenen arteko lehen buruz burukoa ikusi genuen auzolan proban. Baina azken bola jartzen Asier Jokin baino azkarragoa izan zen. Hostia! Negutegian Goikori errealitateak kolpe latz bat eman zion. Ni pertsonalki esaten dut, hau da niraitza eta honedien nira nahi arrebak. Eta Edurnerekin batera izendatua izan zen. Ez nagoen espero. Desafioan Goikok eta Edurnek Maider eta Telmo aukeratu zituzten lehiatzeko. Maider eta Telmo. Erronka berdindu bat burutu zuten bibikoteek. Biek, geula ez utzi biek bat. Baina adituek Edurneri eta Goikori eman zieten garaipena. Edurne eta Goiko. Maider eta Telmo hurbil egon ziren eta gogotik alegindu arren baserria utzi behar izan zuten. Maider eta Telmo, kalera jaitsi beharko duzue. Hau da baserria. Maider eta Telmo galtzeak kolpe latza izango da Goienetxeatarrentzat, talde gorriko bikote maitatuenetakoa izan baita. Ya ezin dut gehiago, mesedez. Keo, ezin da beti. Joder, me cago en Dios. Mezu batekin nator. Tori tableta. Joder, tío. Egitan, No me lo creo. Bueno, ekipo gorri. Gu baguaz hemen bukau da guria, oso harro gaude zuetaz. Eta, bueno, lan ona indau, baina, bueno, azkenian erabakia zaila izan da. Eta, bueno, mendikan indarra asko. Tania, pitxitxi. Etxea, guaz. Asko dotako izugu faltan, bakizu. Baina, bueno, mendikanpoa ikusiko gea. I love you. Vale. Muxo handi bat. Gu gure lan hain deu, pozik gaude horregatik. Eta, bueno, nik mezuen nahi dut esan hainizei, balio dezula hostia daneako, buru eta fisikoa eta dana. Eta gauen, danak botako zaituztet faltan. Eta hori. Muxo handi bat. Gorriak beti gorri, gorria jotake. Venga, manegurra, hostia, venga. I love you. Telmo izan da hemen nire zapia, enegar egiteko pozik nengoenean, ustia. Zer merezi. Beste jende asko jumertzun lehenutik enbehaxe baino. Justu irutzezat, oso. Irutzezat, adibidez Tania bezalako batek Asierrek dauken inderratiken da, pixuatiken da, horrek arrastraute aia dudala punto onta da, etzat irutzen bihotzez sentitzet, porque nire taldeku da bat, eta asko sentitzet hau ezati, baina etzat irutzen plaza hori irabazi jaukenik beak individualki. Jokinek eta Luziak ukuluko lanak egiteko aprobetxatu dute goiza. Uka ezina da bi hauen arteko konplizitatea eta lanean hasi bai, baina jolasean bukatu dute. Mateo, lehenengo aldiz baino gero? Ostras. Baina, ondo guztizu, ez da? Bai, Enseko mal. Venga, jarrizkoa. Ai, eski guztita laula ja, eski, bo... Bero ateatze da, eta hoi ja ez Mateo, baino... Zer matezu? Zen ez botza ateatzea? No, ja... Ezin dut. Hau zera txarra da ez da. Hau ez normala da. Bai, ez nia da baino garbitu gabea. Hau bere zehari. Bera. Bai, no, nik ingoret. Zena maizu.
Venga, va. Ez jagatzen da? Du, Joki, benetan, eske... Ya está, baina, ez duzu protu ondo. Ez, eskerrik asko, ja, bat esnea aurpegin. Baina uste ja, guain zaudela, txagolako dugu mun. Baserrian gauza asko aldatu daitezke une batetik bestera. Bengoetxeatarrek bazterrak nahastuko dituen bisita bat jasoko dute Txabolan. Zenbaketa bat eginez, zuen taldean 4 bikote zarete, talde gorrian 2 bikote gelditu dira soilik, eta, gaurko auzolan proba jokatu alizateko, talde bakoitzean 3 bikote behar ditugu. Orduan, zuek hartu beharreko erabakia da, talde urdineko bikote batek, talde gorrira pasatu beharko du. Azkenean gorri joan inbadire bere errue da, guk esteko barrurik. Eske, da bisa apurten bat kriston taldea. Ez dakit, nik uste ez dagoela inor nahi, baina ni gure gozue azkenengo aizkora bai, Edurnetan ni gandik fan ziren. Zatari betzen ondo. Bestela, ez tegite, Luziak eta biok jute daukebo. Dana presentatzea dago bestela. Dana presentatzea eta... Ni guztiot Edurnetan nio egoiatzea. Bai, venga. Nik ez dut uste inor merezi duenik. Ez baino azkenen. Ego lasaian. Bueno, goiaz, bale? Venga, baino. Bai. Nik uste lehenbizi eroso ez garela sentituko, ez goiko eta ez ni. Azkenean oain arte kontrarioak izan dira, eta orain, ikusin behar. Saiatuko gara alde nobekina ematen eta aurrera. Bueno, Jokin. Hemen dira horrak kontrarioak. Bai, hoi da. Aldan ondo nahin da. Gu ja peto gorri dugu, Ja aurkari gara. Venga. Bai. Venga, Urki. Falta motako txet pilo bat. Pilo bat. Beti garbiti sartu sardea, garbiti. Behin talde bakoitzean dauden bikote kopurua orekatuta, auzolan probaren unea iritsi da. Goienetxeatarrei gustatuko altzaie Edurne eta Goiko gorriz jantzita ikustea. Txaldeon. Kaixo. Txaldeon. Kaixo. Goienetxeatarrak, Bengoetxeatarrak, arratsaldeon eta ongi etorri auzolan proba honetara, berrikuntzekin datorren auzolan proba honetara, eta zuek oraintxe bertan jakin duzue zer gertatu den. Edurne eta Goiko talde gorrian izango dira. Ongi torri. Ondo? Asko. Oso fuerti da, ondi nago txuri. Itzi gabe. Ondi genen eramatkarri behar duzte peto gorritxekin. Asier, oaintxe bertan bi hauek zuen taldean sartzea notizia ona da edo txarra zuentzako? Taldean txatona. Ondo esan da, taldearentzat ona. Zuretzat? Zuretzat? Nientzabe, bai. Ikusiko da. Zuek nola zaudete?
Ze zuentzako ere gogorra da. Ezin asimilatu banjik gure kolore gorria. Bueno, etorri gare ja ni ontxe gorrianaz. Auzolan proba hau zertan datzan azaldu aurretik adi lehiakideo. Talde bakoitzetik 3 izen behar ditut. Segi! Edurne eta Iniz eta Goiko Asiretani. Petatu Edurne ni. Bai, ikusten duzu ondo? No, zuzatezu. Ez dakit nik esan Edurne petatu da ni. Karo. Edurne peta, bai, ostras. Behar dugu, kompensazioa behar dugu. Iniz eta Tania zera. Zuok 3 eta gu 3. Vale. Andra izaskun da urki. Andra izaskun eskitz. Baserritarra eta bikaletara doi baserritarra izan dugu. Andra izaskun da. Berdin da zetako, bai. Dena ematera, eta bikotea eta ni jaitz egin dugu dena eman behar dugula, eta gure lana txukun egin behar dugula. 3 izen behar ditut. Talde urdina, zeintzuk dira? Izaskun, Urki eta ni. Izaskun, Urki eta Andrea. Talde gorrian? Ainize, Tania eta ni. Ainize, Tania eta Petatu. Auzolan proba honetan helburua honako hau da. Aukeratu dituzuen 3 lehiakide hauen pisua balantza honetan beste aldera iraultzea izango da. Horretarako, 3 lehiakide horiek balantzaren albo batean jarriko dira. Besteek simaurra ekarri eta balantzaren beste aldean kargatu behar izango dute 3 lehiakide horien pisua irauli arte. Hori azkarren egiten duen taldea izango da auzolan proba honetan irabazlea. Amalur. Taldekide bakoitzak karretila bat eta sarde bat izango du. 3 izango zazte, altzuten bezala eskuakino kargatzeko aukerare izango zute. Aurrez zaudete eta nik uste dut zuen artean estrategia antolatu behar duzuela eta artetxo bat izango duzue. Segi. Bueno, Asier, orduan da, Asier Goiko eta... Simaurragaz behi ikutu, ezta? Osa, simaurrak ikutu bideo behi. Aukeratu ditugunak jarri behar dira saskian sartuta, ez? Bai. Ezin dugu zer egin? Tania, oza, gu 3 geha saskixen. Vale. Puntan parate masara, ikusten badozu bestie. Altu hau dauela, kajan, monantxau basatoz, hori barruen ibiltzen nibelen bizu, hor liston bide. Igual mugitu txikitzenak. Ilo korrika, karretila jarri pilan kontrakatzakin itxegen genuen bezala sextuekin. Bale, eta Eta sardiak intiako jok, eta jetxiko gara bera, nik jetxikot karretila nahi bat zuea. Eta gero zuek bilak nik helduko jota horretik, eta zuek puntatik gane utzi, eta bultatu. Simorrei baki homeste, zapaldu indarrik, jota zapaldu iskupinda. Egun gatzaukiogu txabolan, gehi amatemozio gaitik. Bastante txarto paso gu ya, así que gaur mendik baserrira goaz. Auzolan probari hasiera eman aurretik, zera esan nahi dizuet, simaurra hor dago. 2000 kilo simaur. Erabili ahal izango duzuek, adi, lehiakideok. 3, 2, 1, lanera! Venga, equipo, Venga, Coco. Jarri eta jarri beira karretilla, venga. Jarri ongi. Utzi. Ezue adituak egin duten aukeraketa egokia ikusten duzu, esan nahi dut hor balantzan jartzeko aukeratu dituztenak. Malur? Neineko parekatuk ikusten dut, Pisu aldetik? Bai, petatu pisu asko izango, hain izabeare 71 kilo, eta han izaskunek asko jaitsiko du. Bueno, jakinda zenbat kilo simaur bota beharko dituzten, kaso pertsona harinago jarri izango balituzkete, hobeto ez, simaur kilo gutxiago. Baina, bueno, Amolurrek esan bezala, bi aldetako bai talde gorria eta bat talde ordinean pisua nahiko orekatuta. Polikia, Asier! Jako.
Eutxe eskukin! Ondote eskukin eutxe, nahi! Simaurrei! Oso ondo, Asier, xore, tope duguzuta! Betu, Asier nondik anabitu zaigun. Oso ondo, Goiko! Asierrek eta Goikok kargatu dutena besteena baino pisutsuagoa dela. Ikusten da, ez da? Bai, kilo gehiago de karretila hontan. Eta, bueno, orain interesante izango litzateke, 2 edo 3 pertsonan artean karretila osorik hartu eta gora botzea izango litzateke honena. Ondo zabal, karga, gatzan esperientzile eukidot buruen, da esan dut viajek itxia, baina eurek ondo kargata. Venga, hio gora. Noia, bale? Hio gora. Lurren bota, eta lurren bota. Bat hemen sardekin. Eskukin. Eskukin ez da garratu, bota eskukin nahi. Oain sardearekin, gorrien taldean, talde horretan sartu berri den Edurne. Hori da, nik uste Asierrek eta Goikok guain Simaurra eskuz kargatuko dutela, eta Edurne bitartean sardearekin balantza kargatuz. Sardi barik nabil Simaurra barua sartzen, hasi eskueka zengo got eta hemen itxaren got sardia heldu arte. Imaginatzen dut sardearekin edo sardea erabiliz errazagoa izango dela, ez? Bai, kilo gehiago hartzen ditut. Kilo gehiago sartzen dituzulako, ez, balantzan? Kilo gehiago eta Simaurra hartzeko orduan asko zer erosoa da eskuekin ibiltzea baino. Zelduna zenien kakart pilara esan dut, ostra. Eskua sartu bitxuta eta esan dut, venga, pentsa barik, bat, 2, 3, pa. Oan pentsatze eta aukerak eta izango dela sardiakin momentu batian jokinek dena kargatzia. Hoixe. Eskuekin bestela, fijatu zaitxez, begira, Edurnek ja dana kargatu du eta oandik nahi gelditzen zaio nahiri asko. Pasatu dio, sardea. Kendo, Lucía. Vale. Gora, no? Bai, sardia. Zu sardeipe. Eskuz, hombre. Ba, jokin. Bikote ba! Venga, nahi, oso ondo izan. Estrategia hobeagoa non ikusten duzu, gorrien taldean edo urdinen taldean? Bai, momentuz gorriak hobeago moldatu direla ikusten dugu. Antzeko denbora erabili dute bigarren karretilak hartzeko eta dagoeneko Edurnek beraiek etorri orduko pila guztia balantzan sartuta zeukan. Eta badirudi ere urdina konturatu direla akatsa egin dutela, nahi sarderik gabe ustean. Oain bai, Amalu? Bai, nik momentu batin pentsatu dut, velozidade batin jokinek ere sardia pita betetzia ez, eta bentaja hartzia azkenean ez. Nik aipatuko nuke, Edurnek botzen ditun sardekadak handia direla, emakume oso indartsua da. Dios! Puta madre! Eroi naiz erista dut Simorrakin, bestia behian dut eta bernola soluzionatze den. Istriputxoa da, baina, haizu, orain eskuz hartu behar du Simaurra eta organ kargatu berriro. Horrekin denbora galduko du bitartean, hemen ikusten ditugu Asier, eta talde gorrian sartu berri den Goiko. Bai, hemen ikusten da, Goikok nola launtzen jon Asierrei zama eroi gabe, eta kasu hortan jokin bakarrik etortzen da. Bajadako arazua igual apur bat izan da, kaka aurrekua, sobre todo, kanpoera jausten jatea. Horrekin ja mugiukoa, Muitzen hasi da gorrien balantza. Lana amaitu da! Talde irabazlea, talde gorria da! Denantzako! Eskerrik asko! Hostia, Edurne, emaizu goztekue. Sasoi edo bezin zure. Haitu hazi, Lehengo aldapan ikusi joten ingoraka, esan dut, ja, inde dukeu.
Horrek ekarri dela dena botatzea. Bai, horrek abilidea, Gaurko arazoa, beste irukotea, kompleto izan da, kanpone aikiona eta puntua. Hostia. Beste oso lan bat segiduen, jobasi dune, inguen lagun barrizekaz, ikusi dezteko momentu batetik bestera koloriek aldatu doi eta gustora ebil nahi edurnegaz, ikusten da baserri txar bat esperientzizegaz, karretile zelan karga, oso ondo konpondu gara. Edurnetik da goteski ximorrak ez? Bai. Hostia, ni flipa goin dut, a toda hostia. Ba, kristo mucho. Toketa joan izaskuni berdinen goaban, egunero da bire horretan da. Kriston bola botatzen zauzen, txabal. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, auzolan proba egin dugu. Irabazleak, zorionak. Aizue, Edurne eta Goikok biek egindako lana, ona, ez da, Asier? Bai. Asierarik ondo alkarru lertu gara, emoten zeuen geuaz daruela enbetegun, da Edurneaz batez be oso ondo ikusi nahi, lasaitasunen ondoz da posik. Edurneren esperientzia ere nabaritu da, batez be Simaurra hemen balantzan kargatzen zuen abiada handia. Oituta nago, Oituta zaude? Bai. Hau eguneroko lana izango da? Hori da, baserrian azkenean Simaurra egunero dago. Eta urdinean zer? Jokin? Ba, ni nakan jendiakin da ginean ekipuekin hartu den dezizioakin, ba, nik uste lan politin deula. Urki, akatzen bat edo ikusi alduzu? Ez aurreneko igual sardea beran uztea, baina, bueno, azkenen pentsatzet horren gati ez teula galdu. Goien sardea ondo etortezan, beran ebai, orduan sarde batekin, ba, milagro ez da huitik. Baina hemen azkarri biltzeak horrek eman dio garaipena talde gorriari eta Edurne ibili da hor, abiadura handia hartu du, berak esperientzia du, eta horri ikusi dugu hasieran nahi eskuekin kargatzen zuela Simaurra. Baina azkenen etxaigu asko gehature, lurren. Horrekin alare ezkinun irabazten, hor lurren gehatu denakin. Ez dut uste garantzilik gani sardia gora ematia lehenbiziko biajean. Azkenian lehenbizi etzion ezer behian, etzion Simorrik sardia etzan bihar. Bigar aprobetxatu dugu sardia gora jotzeko eta gero behian utzi dugu. Simorra zeonian beko lan egiteko, eta... Gaur, galdu duzue, beraz, badakizue, ondorioak izango dituzue. Ez dira ondorio onak izango, izendapenak etorriko dira. Beraz, lehiakideok, hemendik gutxira, zita daukagu negutegian. Ez da negutegi erraza izango, batez ere, talde urdineko lehiakideentzat. Ordura arte, eskerrik asko. Ainitze, zein da zure iritzia, Taniari buruz? Nik uste ja punto baten gaudela, lehian punto baten gaudela, lazie, que te lo tienes que ganar, irabazin berdezula. Zure postuan egongo banintz, Taniak oraintxe bertan erakutsitako jarrerak min egingo lidake. Bai, segaitz joare harin hau ba. Negutegi zaila dator batez ere bengo etxeatarrentzat. Dagoeneko sumatu daiteke aizkorakadek sortuko duten tentsioa. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak Gabon eta ongi etorri negutegira. Gabon. Talde gorrian. Ze, pozik. Ondo, gustora. Edurne eta Goiko, ze moduz, zuen estrenua? Erra, izan da? Bai. Bueno, pozik. Hombre, irabazi duzuelako eta imaginatzen dut, giro ederra izan duzuela, horrela errezagoa izango da, ez? Taldekide berriak ezagutzea. Azkenean irabazteak ere, pues nik uste asko errazten duela konbibentzia. Goiko. Guztiekin ondo. Momentuz, bai. Zuk Tania kritikatu duzu. Bai. Baina ni banak izen hau pasa bizala. Bera joaten mazala beste taldera, piki-piki, taka-taka. Ze esan nuen ni? Orain esan? Esan? Baina, gauza bat izango dut, nik ez nuen txarto hitz egin
pertsonetaz bakarrik bere hautasunak esan nituen, baina gaizki hitz egin ez. Ainitze, zein da zure iritzia, Taniari buruz? Nik uste ja punto baten gaudela, lehian punto baten gaudela, Lazie, que te lo tienes que ganar, irabazin berdezula. Orduan, Telmo eta Maider, bai irutze ziren, erabatea bestea behasen eguneko 200 eman debela, eta bai plaza hori gor borrokatzen ibili dila. Ta nik lehen esan duten bezala, Tania ona ez da sartu helburu batekin igual finalea jatzeko eta irabazteko eta baserria irabazteko. Orduan, berez perspektibatik jarritxe, Zertara sartu da zure ustez? Esperentxe bizitzea, lagunek itea, abenturi bizitzea. Ez, Tania, oze? Nik ez dakit grazia egingo dion ondoan daukazunari. Ez tozunin ikusten egune pasa, apurubet seinalatute lagunterdin biharrain bizu, apurubete horreka mantentzeko. Zure postuan egongo banintz, Taniak oraintxe bertan erakutsitako jarrerak min egingo lidake. Bai, segaitz joare harin hau ba. Izendapenak egin behar ditugu, lehen bikote izendatua zein den ikusi beharko dugu, eta hori Aizkorekin egingo duzue talde urdinean. Lehena Jokin izango da. Jokin aurrera. Ondoan daukazun bikotearentzat, Izaskun eta Nahirentzat. Arrazoiak zeintzu dira. 3 gaude. 2 dazkat aukeratzeko, urki hanketi gaizki do. Nei etzait ateatzen mina dakan persona bat desafioa bialtzia. Eta, ez da gate zerbait egin, baina gaixi gatzezek. Jakin dezagun ba, Jokinen bikotekideak ze uste duen. Aizkora hartu eta aurrera. Jakin dezagun orain Izaskunek ze iritzi duen. Izaskun, zure txanda. Bueltan doa, Izaskun. Zarra egun gehiago usteko deskansatzen. Hanka horrekin ezin dolata. Dena guain, hanka horrekin izango da, baitzaki guztia. Egun bat utzin berko ju. Hau da, fama arrastu behar dugu. Egun bat, Errenaren ospea izango duzu edo fama izango duzu. Baina esango kontu izango tela, zehatzu. Kontu ginabila. Ala alda? Ez. Ez momentun ez bentsat. Oandi olako iztetin. Nahi, aurrera, Aizkora hartu. Venga. A ver. Jokin Andrea. Oain zer, esan behar duzu? Nintzako urki izan dela kriston... kristona izan dela baserrian. Ez esan betza hankako. Ez hankana ez da, lasai, aito naiz. Hankana ez esan. Nintzako izan dela kristona bera esaetzea, baserrietar moduen, zelan kompetitzen da, danan, eta ezin gaut portan. Eta Ruen, deskartez. Guztia konbentzituta dauzka honek. Argi gelditu dena da, urkik habilidadea daukala. Kontuz honekin. Kontuz. Urkirena. Jokin eta Andrea. Izan da pixkat, pentsatzete goiko eta gaur ateako jela imune, eta beste bioik zea petatuta asier pungo jela bihar, bitakon bat, eta nik ikustete guretan fuertena beha daula. Egia esaidazu. Bai, ez orain arte entzun dudana ez, egia. Egia hori da. Ez. Hemen gaudenatan beha daude fuertena. Hori esan daiteke. Bai. Baina zuk orduan, estrategia pentsatuta? Bai, eta hori atekoa gaina zeunare, estrategia hori, gaur. Da konturatzen baldin bazarete, bera libratzen da, momentuz, eta bai, bera libratzen da, eta hemen, dagoen arerio, izan daiteken arerio fuerteena bidali nahi duela.
Zenbatu ditzagun. Jokin eta Andrearen enborrean, 3 aizkora, Izaskun eta Naik 2. Lucia, zure momentua iritsi da, hartu aizkora eta erabaki. Berdinketa. Joan den aldian esan nun bezala, nik Jokinekin da Andreakin dakadan relazioa kristona da, eta netzat kriston deskubrimendua izan die hemen, da ezin diet aizkorakada sartu. Osa, ezin diet. Nolakoa den basarria. Eta guk hau ez genuen espero, baina aurretik ja araututa dago eta hemen berdinketa bat dagoenez, berdinketa hori apurtu behar da. Adituek hartuko dute erabakia. Amalur, Jon, goazen. Erabakiaren berri emango dut. Goazen. Lehiakideok, bihar, desafiora, joango den, lehen bikote izendatua, honako hau da. Jokin eta Andrea. Zuek zarete. Zuek osatzen duzuen bikotea, bihar bai edo bai, desafioan egongo da. Horren aurretik, gaua, baztertuen korta, pasa beharko duzue. Jokin, higitzan baserritar bakarra, gotzak arraitzen. Lehenbiziko karretilka karri zutenin, nik uste sardia bian gelditu bertzula kargatzeko. Bat hemen sardekin. Ni geratzen, ha? Eskukin. Eskukin ezin da karratu hori. Gota eskukin nahi. Eta gio gainea karretila eroidik birian. Dios! Puta madre! Bai, Amalurrek arrazoi du aurreneko biajean, karratilakin muturrez etorrizea, laguntzaile bat bazenun tximaurra ez erortzeko, bigarren biajean aldiz, Lucia beran ikusi dugu nahiri lagunduz, eta atzera gain duzu bidai hori, momentu baten aurkariei begiratu edo, bazter batea begiratu duzu, karretila erori zaizu, tximaurra erori da, eta gure ustetan, Ximaurra hori bera ongi bere denboran iritsi izan balitz, gauza estua egongo zan, talde gorriahi desiente estetuko zein duten, eta irabazteko aukerak hor galdu dituzue. Problema barik, nire ustez, ez zait. Ez horrez, garbi dola izan duela, nik aldeten guzti zein dut, eta hortik aurrera, bilara lehen got. Aurrera jarritu behar dugu eta, badakizue, bigarren izendapen bat edo bigarren bikote izendatu bat ere behar dugu. Aizkorek hitz egin dute. Eta bihar desafiora joango den bigarren bikote izendatua honako hau da. Nahi eta Izaskun. Hala da jokua. Eta bi baldin badauzkagu, hirugarren arerio bat ere, jokoan sartuko dena ere, egongo da. Talde gorriko baserritarrek aukeratu beharko dutena. Baina, badakizue, momentu honetan, gaurko auzolan proban, izan den bikoterik onenari sari bat eman beharko diogula. Hau da, bikote onena zein den eta hoiek immunitatea izango dute. Adituen arabera, gaurko auzolan proban lanik onena egin duen bikotea honako hau da. Edurne eta Goiko, zorionak!
Talde gorrira gaur heldu zarete. Talde gorriarekin egindako lehen auzolan proban. Eta zuek onenak izan zarete. Zorionak eta besteei ere kontuz. Arrazoiak badaude. Jon, ez da? Bai, zuen bilakaera handia izan du da, desafio bat irabazi duzue, talde aldaketa hori jasan ondoren, zuen lekua bilatzen jakin duzue, Edurne ikusi dugu hasieratik estrategia lan horretan besteek ere errespetatu dutela. Auzolan proban ere Edurne bikain ibili zara, Edurnek botzen dituen sardekadak handia direla, emakume oso indartsua da. Goiko ere zuk hasierekin egin duzun lana Goitiberakoa ere aipatzekoa da. Eta, erabakia hartzerak orduan, guzti hori kontutan hartuta, zuek izan zarete immuneak, zorionak. Eskerrik asko. Bihar baserritarren batzarra izango da. Desafiora joango den 3. bikotea baserritarrek erabakiko dute. Eta, adi, azken baserritarren batzarra izango da biharkoa. Lehiakideok, alduzuenok behintzat, gaba ona pasa. Eskerrik asko. Desafioa bera, fuerte ikusten naiz, nik uste goin arte fuerte ibili naizela, erabaki asko hartu ditut, erabakia gartzia garritxua azkala bakigu. Baina, nik uste bilarre juten bagea, ez dakit irabaziko den, baina beste parejare istu ibiliko gara pentsatzen. Adituek arriskuan jarri dituzte Jokin orain arteko liderra eta Andrea. Eta Naik eta Izaskunek enegarren aldiz jaso dituzte aizkorakadak. Geroz eta zailagoa da izendapenetatik libratzea. Gabon. Gabon. Bero, zutonduan, o? Aprobetxatzen. Bai. Bakizuenez, negutegian bi izendatu atera dira, berdinketa izan dugu, baina azken erabakia adituok hartu dugu, eta, Jokin eta Andrea izango dira, gaurkoan lehen izendatuak, beraz, lehen aldiz, inoiz etzarete bertan egon, eta gaurko gaua baztertuen kortan pasatu beharko duzue, beraz, beraiek agurtu, arropak hartu eta nirekin etorriko zarete. Barruia betotzen bueltan da. Oto ayer, laso jo. Bueno. Ez que niri hainizek emotazte. Niri hainizek emotazte respeta portzuet. Niri batez. Niri bai. Ez que azierre... Ez que ez totxeta guantetan, ez que ez totxeta guantetan. Orden nahi dut, azierta tanean kontrolan ni. Ni bila igual-igualeko... Jepetatu azkeneko egun hauetan pixkat... Baretu inde. Bai, nik uste bidanen abotan jonetik pixkat lasaitu indola. Bai. Baina, intzuna hor do. Eta nahi etzaita zutzen hasi, lehiaketan honetan lehenbiziko unetik dena eman dut, probatan, dena, eta bilarre hoxe jo gasmoakat. Nik uste gure kontratortzean parejak ez duela lasai ingolo. Eta, irabazte bat dutxagula bueltatu, eta ja finala ibeira jarriko nintzake. Jokin eta Andrea, egunon eta ongietorri zuen desafiora. Egunon. Behien aurrean, belar fardoak lehendabizi jartzen dituenak irabaziko du desafio hau. Eta berriz diotsuen. Hil ala biziko desafioa izango da. Ez dago beste araurik. Gorriko baserritarrek desafiora joan behar duen bikotea aukeratu behar dute baserritarren batzarrean. Eta azken erabakia iritsi berri den Edurnerena izango da.
Berriro egunon. Hola, egunon. Egunon. Ongi etorri, azkeneko baserritarren batzar honetara. Hemen erabaki batzuk hartu beharra daude. Edurne, bi bikoteak nahiko orekatuak ikusten dituzu? Asier esperientziar, azkenen esperientziak ere asko balio dezake. Ongi prestatzen baduzu proba eta Taniari esan zer egin behar duen eta igual berakor ere bere lan atxugun egiten du. En cambio, segun zelan tokatzen den eta espalin baduzu ongi prestatzen estrategia, naiz bikote indartsua izan ere, pues igual ez duzu oso ongi egiten lana. Eta petatu eta inizen arteko kombinazioa nola ikusten duzu? Indartsua bai, baina hori da, baserriko lanetan nik uste petatu ez dagoela enoituta Asier bezala, eta orduan hor egon dezakela ere gaurko gakoa. Desafio proba iritsi da. Jokin eta Andrea edozeinen aurka borrokatzeko prest daude. Arerioa edonor dela ere, desafio proba estua izango da. Jokin eta Andrea, egunon eta ongietorri zuen desafiora. Egunon. Zuek desafioa daukazue, hemendik aurrera, eta zuen aurkariak izan daitezkenak batzuk ezagutzen dituzue. Zuek jarri zenituzten arriskuan, Andrea? Bai. Nahi eta Izaskun. Etor daitezela, onera. Egunon Izaskun, egunon nahi. Egunon. Nolako gaua pasa duzue? Bueno, lo, esnau. Tarteka lo, tarteka esnatuta nahi. Bai, berdintxu. Hauek atzo, arriskuan jarri zaituzete. Orduan pentsaleike, edo pentsa daiteke Izaskun, oaingoan ere... Berdine pasaikela, bai. Tira, zein etor daiteke talde gorritik? Iritsi da momentua. Talde gorritik bidali duten bikotea, hortik datorrelako. Asier eta Tania aukeratu ditut, azkenen desafio bat aurrera ateratzeko gai direlakoz. Nik dana emongot, bai, bueno, realista izen da, atieia arratsaldien maletak hartu eta etxerako bide ikustu. Kaixo. Api. Apa. Asier eta Tania egunon, eta ongietorri desafiora. Eskerrik asko. Zuek zarete, aukeratuak. Bai. Bai. Heldu de ordue. Gauza bat esango dizuet. Dagoeneko desafio batzuk egin ditugulako eta hauek heltzean, gorriak heltzean, nik behintzat desafio guztiak edo guztietan izandako tentsiorik edo tentsio unerik handiena izan da. Nabaritu dugu. Baina aukera hauek daukatea. Horretarako, minutu bat izango duzue pentsatzeko eta zuen artean hitz egiteko. Asko. Minutua bete da, mesedez, Jokin eta Andrea izena beharko dut.
Jokin eta Andrea, desafio honetan, aurkari bezala aukeratu duzuen bikotea zein da? Asier eta Tania. Asier eta Tania, zuek zarete aukeratuak, zuek jokatu beharko duzue desafio hau Jokin eta Andrearen kontra. Izaskun nahi, une hau, momentu hau, garrantzi handiko momentua da zuentzat. Baserriko 5 bikote onenen artean zaudete. Eta badakizue, Izaskun eta nahi, zuek baserrian jarraitzen duzue. Segi. Eskerrik asko. Bueno, bai. Agur. Garra. Garra. Zer nolako proba izango dugu? Jokin, zergatik aukeratu dituzu bi hauek? Nik uste bat, ahi pareja fuerte ikusten etxon. Eta bi, asiletik pike pixkatean duela uste, gugiten artean da, bueno. Ollategi honetan dauden bi ollar eta bakarra geldituko da. Zelik, Ni gustora nau. Orduan, hauek ez dute aukerak eta ona egin? Igual ez. Desafio honetan egin behar duzuena azalduko dizuet. Helburua, belarfardoak behiak dauden tokiraino eramatea izango da. Adi, proba honetan, desafio honetan, bi fase daude. Aletegian dauden belarfardoak jaisteko, eskailera bat eraiki beharko duzue, eta hori egiteko material guztia hor daukazue. Bai? Bigarren fasean, belarfardoak, hor goian daudenak, jaitsi, organ kargatu, eta oztopoz jositako ibilbide bat zeharkatu beharko duzue. Kontuan hartu, bikote bakoitzarentzat 8 belar fardo izango direla. Batzuk goian eta beste batzuk behean izango baiti. Behien aurrean, belar fardoak lehendabizi jartzen dituenak irabaziko du desafio hau. Eta horregatik nik uste dut ondo entzun behar dituzuela, adituek eman beharko dituzten arauak. Jon? Probaren lehen fasean, eskailera bat eraiki beharko duzue, bai? Eskailera txukuna eta orekatua. Hortaz aparte, hor duzuen material guztia erabili beharko duzu eskailera eraikitzeko, eta eskailera horrek 10 maila izan behar ditu, bai? Taula guztiak erabili, 10 maila. Orekatuta eta txukuna. Amalur? Gurdilan lastofardu kargatzen juzutenin, oztopota alietzin posible dia lastofarduk jetxi gurditik. Baina behin oztopua pasata berriz gainea. Fardo guziak bukaerara alietu beharko dutelako. Zorte hon bikote, eta eman dena, Jakin nahiko nuke, zuek arauak eman dituzue, ba aldago beste araurik? Ez dago beste araurik. Ez dago beste araurik. Beraz, estrategian zuek pentsatu zer egin dezakezuen. Eta pentsatzeko tarte bat izango duzu. Segi. Olak imintzen asko nahi, da untzak eskure banan-banan. Vale. Josiku, izengo zara gora izete zaran bitxartien, nik burdizek arkot, da fardu pleakotaz, altu zinde miniz, egeroan... Ezketak indura pasatu behar. Egurren, hor pasakeran bola bat kendu, da ja pasaten gara. Bola bat kendu, bai? Bai. Elastoa. Bola eskarrekoa, euren aldera bota albada, estor bateko eureri, esan daudana, ala libre. Gaurko desafio hau final bat moduen ikusten dut. Hemen, txama gari dengoak zarratu dugu bidea. Txamen berdina. Hemen aurrea bota biharrian, hemen bola aurrea bota biharrian, aurretik bagoaz, atzea bota. Bala. Bede molestatzeko. Baina ostera asko ez. Birien erdia. Atzeri bat uste. Azkar jutiagakua, nik uste eskailera azkarrin da farduak karradu da lehenbiziateatzeanak bentaja dukula desentia. Adi lehiakideok, desafioari hasiera eman behar diogu, tentsio handia nabaritzen da.
Adi lehiakideo! 3, 2, 1, lanera! Segi, jarri ondo, zentratu ondo. Jarri tala, jarri. Al bote. Venga, Igo. Bik eskailera ondo ez. Bitek ondo, bai. Bota fardue. Opinera hori da, bai. Saltu indet bola eta lehenbizi iristeko, gaizkiro nioz eta minatuet. Jokin, ondo zaude, hanka? Ez. Ez. Karri eskuan hori. No puedo. Venga, hostia! Bagoazen! Bultza! Bultza, Andrea, bultza! Utzi! Holdiki! Ah! Vale. Bultza, Andrea, bultza! Gu normal hasi gara, ja hasi die eurek bola bat imintzen erdizen, lehenengo estoporan. Gu normal segidu du. Gutziatzea! Venga! Bat! Venga, dena eman, Bultza! Buah. Se han caído todos. Ahí va! ¡Ahí va! ¡Empuja, hostia! ¡Pulcha! ¡Venga! ¡Venga, Tania! ¡Suave! ¡Pulsa! ¡Ederto, Jokin! Venga, dena eman, venga. Jarri, Andrea, fardu, gazta! Hori, ziotun! Zuritzio, Bultza, Andrea! Venga, Andrea, bultza, Bai! Bat, bite, iru! Ba, bultza, Andrea! Bultza! ¡Vamos! No puedo. ¡Ah! ¡Pardo, Jokin, pardo! Nahiko, horrik ez nahiko, Ya. Bai? Kendu fardue ba! Ez, venga. Ya, si es ya. Botatzea pixkat! Tiratzea! Ba! Aurrera, Jokin, horre izin da. Bi! ¡Hostia! Bat! Bi! Lokatzen gaude karruakin, ezin du mutu eta lehenbailen aten edo mendigan. Nahiko parikatuta, egia esan. Baina horri ikusten dugu aurrea orain gorriek hartzen dutela.
Venga, Andrea, guazen, ba. Ba, dita. Bota. Bota, Tania, ba, bota. Bota. Hostia. Bulta, bulta. León. Venga. Bota ba, Tania, ba. Kendo, Jokin. Venga, karri hori hona. Venga. Nera guztiak edu berre. Jaraitu. Ahí va. Ez da pasatzen ez? Putxa beko aldetik. Venga, pasat. Venga, bikote, venga, Izan da. Bai. Bai, bat, dita. Ba. Ah, mierda! Hostia! Bat. Bita, hiru. Venga, lasai, jarri ordon jartua. Azken txampa gorrientzat, amalur. Ze dagoeneko nahiko txukun egin dituzte edo gainditu dituzte orain arteko oztopo guztiak. Aurrea hartu diete. Aurre hartu urdinei, diote, ezta? bai, hala da, bai. Oain, Taniaren nahiko fin ikustet. Bai, kontzentratuta eta nahiko... Bai. Hurbiltzen hasi dira urdina, kontuz. Bai, kasu honetan hemen bola mutxua dakate eta hoi abantail badute. Zure zane, Jokin? Ez dut ikusten. Oain biak oztopo berean koinziditzen dute. Hala da, bai, hala da. Oztopo berdinean eta batak beste traba eginez. Utzi, Andrea, utzi! Erdian dagoen sardea kendu behar duzu! Hartu! Guria! Coge el carro nuestro! Una atzerat. Empuja atrás. Empuja atrás. Venga. Putxa. Venga. Putxa. Beira zer egiten duen Jokinak. Bidea oztopatu. Hala da, bai. Konduz sardeekin. Hau da gurea. No! Ba, azken txampan egon arren, hemen tapoia sortu da. Jon? Tapoia galanta, tensioa galanta, batak besteari lana oztopatu nahian. Venga! Bota fardo bera. Eskuakin. Tania, bat, bi eta hiru. Orain berriro kargatu beharko dituzue. Venga, eraman. Kendu aurretik. Nahi, Jokin, ba, holan. Bota beste bat. Sigatzea. Ba. Ba, azkar. Andrea, tira. Karri hori, fardo hori. Hostia! Nos pasan. Venga. No! Tira! Bai, karo, orduan nime bai joan, ipiniko naz. Te jode? Gure fardo barun daude, Andrea, lasai. Tania, bota. Hostia, zertatzen normal ala! Niri bota oste kriston farda burure egona zenean behan,
bota uste gure fardo bat burure, eta ia hortze hartuet kriston mozkio bat, eta hortze ia zaut bitu. Trapak urozu ez, ba, hartu, hasi nor botatzen beraien fardoa, eta eske, holan bez ez da joku garbie, oza, eske holan ez da. Guazen alea giratzea. Kendu horrek! No puedo. Torri. Bulta, Andrea. Kendu fardu hau. Que se hostia, tío! Hendu, Andrea, hendu. Bulta! Kendu fardu hau, Andrea! Atzekoa! Harri gane, beste bat. Harri fardu, ja karru gainean bi, Andrea. Oba. Coloca, venga, Tania. Venga, echa más, bota una ancha. Hor. Taban, hemen dauden fardu urdinak bildu. Bota beste bat horra. Bota beste bat. Venga, gauri da, Tania. Venga, gorrindarra. Tani, be, gurea da. Ja! Gana! Hostia! Levanta Urian. Puta, levanta Urian. Hartu jo, que mesedes. Apurtute dago, Kendu hortik. Andrea, kasuik ez, hau da. Kasurik ez ni hostias! Así de claro. Harri, Tania. No le dejes. Hartu, Jokin! No le dejes. Jokin, hostia! Euria! Lana amaitu da! Hostia! Amin Dios! Bai. Lase, Andrea! Ai! Hostia! Ailegukin jokuzikin euki bela ustet. Hor lokatzan toki txarrenetik jungea, guke bagenekan fardu botatzen hastia baina karrotik ez geha hasi. Honea etorri ganean behaiek hasi gure karroa eusten. Eta bueno, hor ja bakoitza galdu nahi dugu. Que da súper injusta, tío, es que... Lasai, gusartu. Quien tontoa, tío. Gusartu da horretikan. Beha hasi jokuzikinekin, da guz egin dugu. Jokuzikinekin dana gaki hemen, Hor bedarra lasto piluen topagaraniko, etor die guri molestetan. Eta etorri eskero provokaten, nopera bardinen bihar. Lehiakideok, desafioa bukatu da. Baina erabakia, hau da, adituek hartu duten erabakia ezagutu aurretik zuekin hitz egin nahi dut. Gaur desafio proba honetan, gertatu dena, edo horren inguruan zuen iritzia zein den jakiteko. Hasier, Tania. Nork eman dio hasiera dinamika horri edo joku zikin horri? Guk ireki dugula bidea hor, sartu gara lehenengo hemen, gure bidea egiten ari genien, bera etorri da, guk kentzen duguna bera jarri du, orduan hori ja niretzat da joko zikina, orduan berazi du, baina nik jarraitu dut ere, hori izango dut ere. Baina zuk esaten duzuna da urdinek hasiera eman diotela joku zikina eurek eman dutela lehen pausua? Lestoan bai. Oain biak oztopo berean koinziditzen dute. Hala da bai, hala da. Oztopo berdinan eta batak beste traba eginez. Hemen gertatuan nahi karrua zagaten, nik ikusiet barrendik antartia zehola karruana, eta goitik hueku inezkeo, behaien karruanik ez ikutu hasieran, utziet aurrea xio behaile baino, eta lastua baztertzen hasi naiz gure karrua aurrea pasatzeko behaile baino lehenugo. Eta hasi naiz, lastua baztertzen toki igualian one aldea. Eta gero jazgen unkarrerik etatzen, dana bata besti egin bazun, esan de, azpikatetik pasako geha, toki jago botzeko lastua bera, honea bota, honea ja hasier gure karrua ikutu du, baina gero mendi pasa geha, eta ja illa karrua berrun genuen garajean hasier etorria giratu digu, eta makila zapaldu digu karruak. Hasier, zu izan zara lehendabizi hauen
orga ikutu duena? Ez que, iguale, bidie itxen egon bana, eta eurrin imin badoz... Baina gauza bat da... Ez da itxe fijo, ikutzea eta muitzen hasi zara euren orga. Esan, nik horrongo di imaginak. Nik esatotxu baiet, oza, ni hasinez, ikusi hotxu, eta ni pinine zura Da nik bidie intxe badako zein bidopa. Baina guk ez du zuen karro ikutu, bireko obstakuluak ikutu izki. Bueno, baina, guri izan diata arauak ez zirela, zegoela. Ez. Bikoteo, esan daiteke bi aldetatik mugak gainditu direla. Bai, ni nau arro, ze momento baten horrek kriston txipulza. Baina, urdinak, mugak gainditu dira. Zuek ere mugak gainditu dituzue. Bai. Andrea, Asier, Tania, mugak gainditu dituzue. Bai. Arro zaudete? Ez. Baina arrepentituta ere ez, Damututa ere ez. Zuek esandakoak entzun ditugu, adituek ere, bueno, horretaz hitz egin dute, eta dagoeneko, erabakia zein den esan behar dizuet. Desafio honetan, garaile, atera den bikotea, honako hau da. Bikote gorria, Asier eta Tania. Asier eta Tania, zuek irabazi duzue. Eta beraz, bikote galtzaia Jokin eta Andrea. Baina, zuek basarrira itzuli aurretik, nik uste dut, adituek esan behar dutena ondo entzun beharko duzuela. Bai zuek eta bai urdinek ere. Mugak gainditu dituzue. Eta adituek zera adierazi nahi dute. Amalur. Guk aditu baserritar bezala, gure limitiak beste materiala ikuitzen izango litzake. Hoi haituta, bakoitza bere kontzientziakin segi dezala. Araurik ez dugu jarri. Eta horrezagatik arauak gainditzen direnean, hori norberaren esku dago. Bakoitzak jakin behar du eta gainera basarritarrek hori argi izan behar dute, ez da, ala, Jon? Argi da, Claudio. Guk azkenean, pentsatzen genuen limite horiek beste leku batean egon zitezkela. Pentsatu dugu, aurkariari bola bat jarri, aurkariari fardo bat trabesean jarri, baina aldi berean argi dago, zuk esan duzun bezala, probasieran ez dugula arauri jarri, eta erabaki hartzerakoan horrera eman gaituela. Bai, ez da araurik egon. Hala eta guztiz ere guk benetan ez genuen hau espero. Pentsatzen genuen zuek berez muga batzuk jarriko zenituztela. Eta ikusi dugu muga horiek gainditu dituzuela. Dena den, erabakia hartuta dago. Eta baserriak aurrera jarraitu behar du. Asier eta Tania, basarrian jarraitzen duzue. Eskerrik asko. Irabazi dugu oso pozik gauz, kriston subidoia izen da, bikote fuerte bat, txera botatia. Nire ustez finaleko plaza irabazi dut, asko, gainera indarrarekin irabazita eta proba on bat eta polita egiten eta gogorra, eta nik horrekin geratzen naiz. Andrea eta Jokin. Agian momenturik latzena izan daiteke hau, ez? Bueno, latza aldan egin deu, nik uste joku zigin egin behar gasiala, ja karua sartuta beno momentun Asier etorria eta bultzen digu. Baina, azkenean, dana gaizkibilegia, beren erabaki jazan da. Jokin, lehiaketa osoan zehar momentu honetan ere erakusten duzuna erakutsi duzu. Eta hori bai adituen izenean ere hori azpimarratu nahi dugu. Zintzotasuna eta are gehiago, Jokin. Zuk daukazun baserritartasuna ondo erakutsi duzu. Egin duzun lana ikaragarria izan da. Gaur ere, egin duzuna ere.
benetan. Eskerrik asko. Andrea, baserriak zertarako balio du, zure kasuan? Denerako. Esperientziz aparte, ezagutzazu pilo bat jente, baserri inguruen ikasiot pilo bat, eta gainera jokin egaz, erakutsi hostez pilo bat gauze, eta eske izine kriston hau nintzat. Kriston peneagaz nau. Eta, bueno, toketan dana da. Nik jokinengan, ikusten dut baserritar modelo bat, ez? Naiz eta 21 urte izan, denek gustuako dugun baserritar bat, nik neronek ere etxera eramango nukena. Eta Andrea zer esan, ez? Alaitasuna eman dio jokini, alaitasuna eman dio talde guztiari, erakutsi dio jokinek hasierak zituen duda horiek alde batera utzi zituela, jokinek bere konfiantzazko botoa eman zion Andreari, eta unkitzen hasi garela guztio. Bai, hori baserritar guztia dakagu bihotza eta denak unkitzen gara. Bai. Eskerrik asko benetan baserrian erakutsi zuten apaltasuna eta borrokako gogu hoi. Eskerrik asko. Andrea eta Jokin, eskerrik asko, emandako guztiagatik. Baina, baserria utzi eta kalera jaitsi beharko duzue. Zorte hon benetan. Eskerrik asko. Pena da guain guzti hau oso fuerte ginean. Nik uste aurretik ginela, baina behar egin dugu jokuzik gina, ez digute utzi sartzen karrua barrena ja hortxe ginean. Baina, bueno, agola da, eta barru amorra zilua, eta desadagostasuna, eta geho mina, ezina. Ikasiot pilo bat hemen, eta ez da arro jokin egaitik bebai, indogun mikota gaitik, eta baserriak erakutsi dozku bizi begule gauza guztiek egunean, bizi bardala eta ikizin bardala egun guztietan dau zeo zer berria ikisteko eta erakusteko bebai, eta azkenean zelango jente diferenteak algaren elkartu eta en kriston konbibentzi erakutsi dozten niri. Nik uste jendiakin zu ondo portatzea bat zea, behar ondo portatzea gara eta bueltan emateko helbaz. Bai. Baserri etortzea, niri iruditu eta indodan dezeizin hori koberena, osea. Bai, netza gore asko balio, azkenean etortzea inorketziz ezautzen, hau da eskola batea sartzen nion bezala udaran, eskola berri batea. Eta, bueno, hemen jendeek illa gehienakin, oia denakin ondo ematia eta denboa gutxen emeste kariño hartzen ikuste sinale hona dela, ez? Amorruz eta ezinean malkoekin esan diote agur baserriari Jokinek eta Andreak. Lehen egunetik azkenera arte dena eman dute eta konpromiso horri esker oso garrantzitsuak izan dira talde urdinean. Baserriko abentura modu garratzean bukatu badute ere, une gozo eta aztezinak daramatzate etxera. Konstantzia eta gogoaren adibide perfektua izan dira. Bueno, Lucia, asko demostratu jazu. Espero hemendik aurrera hola seitzia.